Gabon, bai. Zer moduz, ondo? Ongi. Bai, ja behin lanak eta eginda, zeipatu behar dugu gaur lanean jarri zaituztela zu. Egun pasa zabiltzela. Da, goizeko pasa ondoren ja, egun guztikoa balasai. Erakustaldia izan duzu gaur? Bai, Foruen plazan. Ongi alda? Ondo, bai, nahiko kezka baneuken, baina azkenen dena ongi ate denen, gustora ja, esan dio beraiei bai, nerviosonan aurretik, baina, bueno, ja ongi atetzen denen, gustora. Estreño modukoa zen zuretzat gaur, ze denbora luzean hortxe egontzara ez da, lesionatuta eta... Irudien ikusten ari gara, Ignacio, ze harri ekarri zu? Erakustalditan lengurten ibinitzen 250ekoakin. Bai. Eta, lesionatute ondoren, urgentzita honea torren itzen, hankaskaio latzea, da gero rehabilitazioan bai Iruñen ibili naiz. Eta, erakustaldi apenas ez dut inoain arte, eta nahi nuen erakustaldi nahiko potenteain. 250ekoa jaso ondoren, 250ekoa beste bi plaka burnizko sistema berri bat ideatu dutena, eta 270 kilo etxatu nahi nitu, baina 271 pisatu ditu, eta jasoldi harratea da. Ikusiko dugu, gero, zuk jasotako harri hori, segiro ona egontan, ez da? Bai, normalen egun honekin aizpolanin finala parejata eta etortzen da gaina, ez atzerritar jendea gehiena, baizik eta herrikirol jendea eta afizioa duna eta ulertzen duna, eta giro oso politio egiten da egun honekin. Eguerdiroko itzordua izaten da, ez da herrikirol zalentzat. Guk Andres Osasakona ez daukagu hemen, bere ahots dotore horrekin horren gaineko iruzkina edo komentario egiteko, baina gure lankideak bai bertan izan direla, eta haiek aipatuko digute, zer moduz joan den erakustaldia. Gabon, Ainoa, gaur ere hortxe bidela izaitugu kalera, freskurara, ze gau giro dugu gaur? Gaur fresko ez. Ez dakit, ez ote dagoen bigarren intentzioa zure galderan, ez? Egunero kixatu naiz, ez da, hotza egiten zuela. Bigarren intentziorik ez dut izaten. Hoi da, egunero esan dizut hotza egiten zuela, zinuela gehiago jasan, gaur eskerrak guzki atera dela eta bero pasatu degula. Gaur 24 gradu ere izan ditugu Iruñan, hortxe marka. Bai, bero pasa dugu, gaur gustora egon gara, kalian, baina, orain ez du hotza egiten, orain fresko txaketa jarri dugu, baina, aguantatzeko moduan dago. Aizu, hemen egia esan plaza lasaia dago, Baluarteko plazan gaude, oso lasaia dago, jende gutxi. Gutxi batzuk ikusi ditugu dagoeneko Ziudadelako parkera joaten, bertan soak ikusteko falta diren minutuak pasatzera, afaltzera, edo behintzat lagunen artean egoteko. Hemen baditugu bi lagun, eserita, gustora, kaixo Gabon. Kaixo. Zuek afaldu aldezue? Bai. Eta jakin aldeiteke ze afaldu dezue? Bai, bokata bat. Aldezarrean erosia, bokata bat, eta orain zuak ikustera goaz. Zuak ikustera. Bai. Aizu, San Ferminetan, hainbeste gunetan aguantatzeko, zaindu berralda jaten dana? Ni uste dut baiet. Guk ez dakigu zondo zen lehenengo eguna da etorri galda, baina nik uste dut baiet. Janaria pixkat zaindu behar dela, bestela egunak luzeak dira. Bai, oso aste luzea da San Ferminetakoa. Bai. Oso ondo bat, zuek aurki jungo zarete zuak ikustera, gu ere Ziudadelako parkera joango gora zuak ikustera, eskerrik asko bioi. Eta hortikan gertu, Ziudadelako parketik gertu, ibili da gaur goizean gure lankidea Unai Etxabe, Foruen plazan egonda, Inaxioren erakustaldia ikusi du, eta beste gauza asko ikusi eta egin ditu, saiatu da. Iepa, beste klasiko bat, San Fermina Foruen plaza, egunero, eguerdian, herrikirolak. Apa, Josecho, eusi botei, segi. Así bere, Saraleki. Bere, bigarren. Comienza su dedo. Haulako ikustaldiken, poza ematen du jendea ikusi, goraldi harra. Polita da, ez da, San Ferminetan gure kirola, herrikirolak. Hori da politena. Harrikitek egiten nintzen, aizkolari ikusten, txinoak eta grabatzen da nizten, noak oitu gauzo, noak oitu deni harri, egin nintzen da, bi txino, ze kariño gaitu ziren hemen, eurrek eta zabazio oso egez. Bereziki, Larretxea ikustea zen, eta nire atxaren herrikoa da, eta beti izan dut, beti afizioa harri jaso zaileak ikusten eta aizkolariak ere bai. Zuzara fan, jarraitzaile sutsua. Ez sutsua, baina gustatzen zai bai begiratzea. Enaiz atreitzen favoritoa esatea. Kiroletan esate dute garrantzitsuena parte hartzea dela, ez da? Bai, parte hartzea alde handi dago, Horre ikusten da detailea edo maila, eta garkoak maila hona mangute, 183 kilo, errez esaten da, Bai, errez esaten da, eta jendeak ere erreza dela uste du, baina helduta ikusten duzu ez dela horreinen erreza bai. Heldu alden moduan, eta alden moduan ere bueltak hasi, eta irauten duen biztarte,
Hoize, ez da sekreturik eman eta eman. Baina urrengo gunean agujetak izan behar zugarriak, ez? Bai, urrengo egunean eta txalderako ere nabaituko ditugu segurazki. Belaunekin oain, altxa. Bai, guain altxa. Haupa! Ez da mugitzen! Garai honetan ja hemen jartzere nik uste nahiko dela. Edade honetan hola xapelketa batean oin barrune egotia. Eta bueno, torrizkero nahi izaten duzu aurrera egin, baina zaila dago gaur jende gaztia dago. Indartsu da ona eta ni berriz edadien eta aurre joana nago, baina bueno, saiatuko gara ere pixkat eusten. Ez gazteak ez du dena irazten da ez da gutxi goik eta hoi, bueno, holaxe aitzen di askotan, ez? Gazteak eta bat da beste, baina gero hor plaza saltzen dena, ikusiko zuen nola moztuko duen da bere mai emango duen. Taia Jon Rekondo. Herrikirola bizitzen duenako hau gauza oso politia da eta, bueno, jendia beti biltzen da eta haiek pozik eta gure bai, dena pozik. Zer sentitzen da orain, hainbeste lan ondoren? Bueno, poza ez, bueno. Batek aurrena inberdo beste bigarren eta beste hirugarrena. Hemen importantea nik uste da etxeko lan aitea. Leitzako eta asungoiek fuerte duela, Nik ez da leitzan zer jate guten, baina artistak, Horra, haragi.